Iñaki Irazizabalek 8a etorriko da eleberri laburra kaleratu du. Idazle durangarrak genero beltzera jo du berriro ere liburu hau ontzeko, izan ere, lana delituen inguruan ardaztu eta egituratu egiten da, eta gainera gizartearekiko begirada kritikoa du. Protagonista emakume gazte bat da, 28 urteko Maider, ume bat dauka bere kargu, semea, 7 urtekoa, eta berak hartu du bere gain bere inguruko guztien ardura edo zaintzaren ardura. Eta horrek eraman du erabaki latzak hartzera eta behartu egiten du erabakiak hartzera eta bueno, horrek kontu ondorio iluna ekarriko dizkio eta gauza gasko estutuko dizkio. Protagonista tailer batean egiten du lana, motorren konexioak eginez eta hori, eta hor asko agertzen da lan mundua fabriketan eta hori, da, bueno, testu inguru bezala agertzen da, garrantzia handia du nobelan gainera. Eta bueno, baita ere, bera bilbotarra da, Errekalde osokoa, eta hor personaje asko hartzen direnak, lumpen ingurukoa dira, bai bere neba, bai bere aita, eta bai beste personaje batzuk, Bilboko lumpen ingurukoak dira, eta bueno, horiek ere hartzen dira novelan. Nik uste dut novela beltza dela, baina novela beltz tipikoa edo novela poliziakoa, generoko literatura oroar, ez da bide estuegia da, ez beti da antzekoa, ez, hau da, beti dago ikertzaile bat, beti dago delitu larriren bat hasi, normalean hilketa bat, ikertzaile bat, susmagarri batzuk, kluedo moduko batzuk, hau da, hau ez da, hau izan daiteke, eta azkenean argitu egiten da. Horan, ez hori bide ez du egia da, orduan nik ez dut hori egiten, ez? Aleintzen naiz beti mugan idazten, generoen mugan idazten, ez? Horan, izango litzateke mugako novela bat, edo. Hala ere, beltza dela uste dut, delituen inguruan ardaztu egiten delako, egituratu egiten delako, eta baita ere, gizartearekiko begira da edo analisi kritikoa daukalako, ez? Buen txehilda Carlos Saura, eta Carlos Saura guaztuen pelikula bat, Ana y los Lobos. Eta hau izan ziteken Maider y los Lobos, ez da? Otsoa etorriko da titulua, eta otsoa etorriko da ipuinetako esaldi bat, ez da? Ba, mehatxu bat, airean dagoena, bildur bat, ez da? Ez da, gizu oso ondo zer gertatuko den, baina hor dago mehatxua. Eta liburu honetan, Maiderren gainean beti dago mehatxua.